Historia osoan zehar, gizakiak hainbat gaixotasun pairatu izan ditu. Izurrite beltza, ihesa, izurrite espainiarra, edota gaur egungo COVID-19. Baina bideo honetako protagonista beste bat da, tuberkulosia. Gaixotasun hau airez transmititzen da. Gaixoak eztul, doministiku, hitz edo kanta egiten duenean. Bestalde, diagnostikoa proba espezifiko baten bidez egiten da. Motei dagokienez, hasteko, gaixoak sintomaren bat sumatzen baldin badu, tuberkulosi gaixotasuna esango zaio. Baina ez baldin badu sintomarik sumatzen, tuberkulosi latentea deituko zaio. Bestetik, tuberkulosiak biriketan eragiten badu, birika tuberkulosia esango zaio. Eta beste lekuetan eragiten baldin badu, birikaz kanpoko tuberkulosia. Sintomei dagokienez, nagusienak eztul bizia, mina bularrean, eztula odorarekin, nekea, pisua galtzea, apetitu falta, hotzikarak, sukarra eta gaueko izerdiak dira. Prebentzioari dagokionez, metodo eraginkorrena BCG txertoa da. Baina jago anatomiakonestilo.com irakurri dut txerto hori ez dela segurua. Begira, Miguel. Gizakiak 100 urte daramatze txerto hau erabiltzen. Historian gehien erabili den txertoa bihurtuz, eta osasunaren mundu erakundearen oniritzia edukiz. Beraz, txerto hau, 100% segurua da. Prebenitzeko gomendio nagusiena gaixotasun aktiboa duten pertsonekin kontaktua saihestea da. Eta beste gomendio batzuk eskuak garbitzea, paperezko zapi batean edo kondoaren gainean doministiko egitea, edo berezko toallak edalontziak eta maitresnak erabiltzea izan daitezke. Gaixotasun honen tratamendurako, proteinetan, karbohidratotan, frutetan eta barazketan aberatsa den dieta bat gomendatzen da, baita antibiotikoak edo medikamenduak kontsumitzea. Tuberkulosiak gaur egun herrialde zaratuetan du eragina batez ere, egunero 28.000 gaixo eta urtero, 1,5 milioi hildako urtziz. Gainera, maiatzeko 26 tuberkulosiaren eguna da, eta honek 2035erako hilkortasun tasa 95%, eta intzidentzia 90%ra murriztu nahi ditu. Ondorioei dagokienez, tuberkulosiak osasuna suntsitzen du, heriotza eragitera iritsiz eta jarduera fisikoa asko limitatuz. Ondorio psikologiko nagusiena, adorea kaltetzea da, depresioa edo antsietatea eragitera iritsiz. Bukatzeko, ondorio soziala klasismoa da, herrialde garatuen eta ez garatuen arteko desberdintasunak areagotuz. Bukatzeko, ulergaitza da herrialde garatuek ez ikusiaren egitea arazo honekin. Eta konparaketa bat egin behar da COVID-19 eta tuberkulosiaren artean. Izan ere, bietan herrialde zaratuen egoera baztertu egiten da. Darwinek behin esan zuen bezala, historia errepikatu egiten da. Hori da historiako akatsetako bat.